nahi dut esanez, urduri nagoela. Baina ez hainbeste holtza gainean nagolako zuen aurrean, jada ez didazue bildurrik ematen, ematen didazue konfidantza. Azkenengo egunetan, tokatu izan zait, lehen aldiz egitea hainbat gauza nire bizitzan egin ez ditudana, eta aurkitu naiz hainbat egoeretan lehen aldiz. Halakotan ez dakizu nola entzungo duzun, nola joango diren gauzak. Nire aurpegia dago jarrita Euskal Herriko kale guztietan, afitxetan, badauka 8 urteko alaba bat karteloiek ikuste dituenean pozarren begiratzen didana, nahiz eta oso ondo ez dakien zer ari den gertatzen, eta badauka 4 urteko alaba bat karteloiek mesfidantzaz begiratzen dituena. Tokatu izan zait, elkarrizketak egitea, batzuk zailak, eta tentsio momentuak izaten dira horiek, eta tokatu zait aste honetan bertan debate bat egitea. Eta halakotan ez dakizu gauzak nola joango diren, lehen aldia da halako egoera baten jartzen zarena, eta tentsio handiko momentua da. Halakotan saiatzen naiz nire burua lasaitzen, eta nire burua lasaitzeko aurkitu dudan modua da pentsatzea ni hor nagoela, baina ni emari historiko baten beste kate begi bat baino enaizela. Eta orduan, sentitzen dut erraldoien gainean nagoela. Eta komunitate bat daukadala nire atzean. Zu guztiok imaginatzen zaituztet nire atzean. Eta orduan, sentitzen dut konfidantza handi bat. Eta horrek lasaitu egiten hau halako momentu. Eta sentitzen dut urduritasun bat datozen egunen aurrean halako irrika moduko bat. Ze sensazioa dut, eta uste dut deno daukagula antzerako sensazio bat, garai berri bat ireki dela. Dimentsio berri baten sartu garela. Mapa politikoak aldatu direla. Eta ziklo politiko berri bat ireki dela Euskal Herrian eta zehazki hiru herrialde hauetan. Eta hori lortu dugu urte luzetako lanari esker. Zuen guztion lanari esker, eta horrek sortzen du ilusio bat. Barreiatzen ari da hiru herrialdeotan, egunotan, ilusio bat. Ilusio apal bat, lasaitasun arraro badago, irrika lasai bat, baina badago ilusio bat Euskal Herriko kaleetan. Eta horrek ardura jartzen du gure bizkar gainean. Baina ardura hori daramagu konfidantzaz. Prest gaude, jendartearen gehiengoaren aldaketa nahia ordezkatzeko. Prestatu gara urte luzeetan, iristen ari da garai hori, eta ezkerreko independentismoa prest dago ardura hori bere gain hartzeko, eta jendartearen aldaketa nahi hori ordezkatzeko. Eta hau ez da ariketa korporatibista bat. Ez gabiltza gure burua hitz egiten, hau ez da ariketa korporatibista bat, hau herri ariketa bada. Momentuaren kontzientzia daukagulako. Ezkerreko independentismoak momentuaren kontzientzia dauka. Ze garaitan bizi garen, ze garai historikotan bizi garen, nola dagoen herri hau, zein den herri honek behar duen bultzada, zeintzu diren aurrez aurre dauzkagun erronkak eta erronka haiei heltzeko zein den bidea. Eta kontzientzia horrek eta herri honekiko daukagun konpromisoak eramaten gaitu esatera prest gaudela momentu hontan herri honek behar duen aldaketa lideratzen. Aste hontan bide bat egin ditugu, bat Nereak eta bestea nik. Eta esan nahi dut Nereak ikaragarrezko lana egin zuela debate hortan. Eta debate hortan ikusi ziren bi eredu. Bi eredu argi ikusi ziren parez pare. Bata da eredu politiko partidista bat, eta bestea da herri ikuspegia erdigunean jartzen duen eredu bat. Batak erantzuten dio politika konbentzionalari. Hitz egiten du norberaz, batez ere. Kameren aurrean A esaten du, eta kameren atzean B.
Kanpaina elektoraletan egiten ditu promesak gobernu ardurak izan dituenean bete ez dituenak. Hori da politika konbentzionala, hori da jendartea politikatik urruntzen duen politika eredua. Hori bada eredu bat, eta uste dut debate horietan argi ikusi zela. Argi ikusi ziren ordezkari politiko batzuk, alderdi batzuk, beren buruaz hitz egiten, siglak jartzen eztabaida politikoaren erdigunean. Eta promesak egiten, gobernu ardurak izan dituztenean, bete ez dituztenak. Eta badago beste eredu bat, eta beste eredu horrek egiten duena da, elkarguneak identifikatu, elkarguneak bilatu. Kostiente delako, herri honek behar duela politika bat, herria aurrera ateratzeko. Eta hori desberdinen artean egin beharko dela. Eta beraz bai, alderdi bakoitzak bere proposamena ditu, eredu desberdinak ordezkatzen ditugu, baina behartuta gaude adostasunetara iristera. Eta horretarako behar dugu beste politika bat. Siglen gainetik jartzen den politika bat. Partidismoa gainditzen duen politika bat. Herri ikuspegia erdigunean jartzen duen politika bat. Herri mandatu bat jasotzen duen politika bat. Eta interes partidistak herri interesen alde aspiratzen dituen politika bat. Eta hori da guk ordezkatzen duguna. En los dos debates que hemos tenido esta semana se ha visto claramente que hay dos modelos políticos, efectivamente hay dos modelos políticos enfrentados. Uno es aquel que habla de sí mismo. Es un modelo partidista que responde a la política convencional, que habla de sí mismo, que dice una cosa delante de las cámaras y a menudo dice cosas muy distintas detrás de las cámaras. Que promete cosas en campaña electoral que no ha cumplido cuando ha tenido responsabilidades de gobierno y ha podido ejecutar esas promesas. Esa es la política convencional. Y frente a ese modelo, hay otro modelo que busca tratar de identificar espacios de encuentro, porque es consciente que este país necesita un proyecto de futuro y que ese proyecto hay que construirlo entre diferentes y que por eso, efectivamente, sí, tenemos diferencias entre nosotros y nosotras, pero es muy importante identificar los puntos de encuentro, porque a este proyecto, a este país, hay que mostrarle, hay que dotar a este país de un proyecto de futuro. Es un modelo que recoge un mandato popular que existe por parte de la sociedad vasca para avanzar en mayor soberanía, para avanzar en políticas públicas más igualitaristas y más progresistas. Y, en definitiva, es un modelo político que pone delante de los intereses partidistas el interés del país. Y ese es el modelo que representa EH Bildu. Eta nik uste dut, azken asteetako eztabaida politikoa jarraitu dugunok, gauza bat esan dezakegula. Aurrera pausu batzuk eman ditugu azkenengo asteetan eztabaida politikoan. Gaur, inork, ez du zalantzan jartzen aldaketa baten beharra. Gauza bat irabazi dugu. Gaur, inork ez du zalantzan jartzen behar dugula inflexio puntu bat, behar dugula erregenerazio politiko bat, gainbera honi eman behar diegula alternatiba bat, eta herri hau martxan jarri behar dela bere aukeren eta bere gaitasunen arabera, eta horretarako behar dela aldaketa bat. Eta hori ikusi da osasungintzaren eztabaida egin dugunean. Gaur inork ez du zalantzan jartzen Osakidetzak behar duela zuti jarri, gauzak ez daudela ondo, eta behar dugula aldaketa bat Osakidetzan. Hori gaur ez du inork zalantzan jartzen. Inork ez du zalantzan jartzen hemen arazo bat daukagunik etxe bizitzarekin. Eta beraz behar dugula beste politika publiko bat etxe bizitza eskubidea bermatuko duena. Inork ez du zalantzan jartzen beste politika ekonomikoa behar dugula, garaiko erronka sozial eta ekonomikoei heltzeko gai izango dena, eta herri hau eta bere ekonomia beste garai historiko berri batera eramateko gaitasuna izango duena. Eta inork ez du zalantzan jartzen hiru legegintzaldi eman ditugula rotonda baten bueltaka burujabetzaren inguruko eztabaidan. Eta beraz, behar dugula jauzi bat, herri honek behar duela beste burujabetza maila bat,
eta eztabaida hori atzera ezina dela. Hori gaur ez du inork zalantzan jartzen, eta beraz badaukagu aukera bat aldaketa hori martxan jartzeko. Baina horretarako hautsi behar dira inertziak, norabidea finkatu behar da, eta nik uste dut aldaketa hori badatorrela. Aldaketa hori badator, eta apirilaren 21ean ikusiko dugu. Eta ezkerreko soberanismoa prest dago lidergo papera betetzeko. Uste dugulako euskal gizarteak hori aldarrikatzen duela. Euskal gizarteak geroz eta gehiago dauka jarrita gugan espektatiba eta gugan ikusten du ardura ziklo politiko berri hau lideratzeko. Beraz, aldaketa hori badator eta uste dugu ezkerreko independentismoa deitua dagoela aldaketa hori lideratzera, lidergo paper bat hartzera. Y este no es el momento de transmitir miedo a la sociedad. No es momento de añadir más incertidumbre en una época histórica en la que ya hay suficiente incertidumbre. Este no es un momento para transmitir mensajes de miedo. La gente ya tiene suficiente miedo. La gente tiene miedo a perder la posibilidad de acceder a una vivienda. La gente tiene miedo a la devaluación o ante la devaluación que está viendo de los servicios públicos. La gente tiene miedo a la carestía de la vida. Siente miedo ante la crisis climática, ante las guerras, ante tanta incertidumbre que amenaza las sociedades occidentales en general y también nuestro país. Es momento de ofrecer esperanza. Es momento de ofrecer esperanza. Y nosotros y nosotras somos portadores de esperanza. Una esperanza activa. Una esperanza activa que se construye con el trabajo conjunto, que se construye con la visión de país, con el trabajo, con el compromiso y con el calor y la fuerza de una comunidad. Esa es la esperanza que representamos nosotras y nosotros. Frente a mensajes de miedo y de incertidumbre, hoy la izquierda independentista transmite serenidad, transmite confianza y transmite esperanza. Por eso hoy la izquierda independentista representa un proyecto de futuro para este país. El proyecto de futuro que necesitamos para poner este país en marcha en función de sus capacidades y posibilidades. Hau ez da jendarteari beldurra transmititzeko garaia, eta batzuk mezu hori transmititzen ari dira. Ziurgabetasuna, beldurra etorkizunari eta etor daitekenari. Badago nahikoa ziurgabetasun jada garai hontan eta bizi dugun mundu hontan. Nahikoa beldur sentitzeko arrazoia badaude. Jendeak beldurra dio zerbitzu publikoen kalitatearen galerari, ambulatorioak itxita aurkitzeari, pediatrarik ez aurkitzeari. Jendea beldurra dio etxe bizitzarako aukerarik ez izateari. Jendea beldurra dio bizitzaren garestitzeari, klima larrialdiari, indarkeria matxistari, gerrei, nahikoa arrazoi dago beldurra sentitzeko garai hauetan eta ziurgabetasuna sentitzeko. Beraz, ez da garaia halako mezuetarako, esperantza transmititzeko garaia da. Nahikoa ez egonkortasun dagoia da, egonkortasuna transmititzeko eta emateko garaia da. Eta guk esperantza ordezkatzen dugu, gu esperantzaren eroale gara. Esperantza aktibo bat, elkarlanaren bidez eraikitzen den esperantza bat, herri ikuspegiz eraikitzen den esperantza bat, lanaren bidez, konpromisoaren bidez eta komunitate baten indarraren bidez eraikitzen den konfidantza eta esperantzaren eroale gara gu. Horregaitik, horregaitik gaur, ezkerreko independentismoak ordezkatzen du etorkizuneko proiektua, herri honi aurrera bide bat eskaintzeko gaiden etorkizuneko proiektua,
esperantzaren emale garelako, konfidantza ematen dugulako, eta guk daukagulako Euskal Herri berdinzale, euskaldun feminista eta iraunkor basortzeko behar dugun etorkizuneko proiektua. Eta posible da, posible da. Eta aldaketa da orain, orain ezpada noiz. Aldaketa da orain eta posible egitera goaz. Apirilaren 21etik aurrera ez da ezer berdina izango. Eta apirilaren 21eko emaitzek baldintzatuko dute baikorki herri honen eta hiru herrialdeen etorkizun politikoa. Beraz, animo, gutxi falta da. Posible da eta elkarrekin egingo dugu. Gora Euskal Herri askatuta. Thank you.